Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Eta gaur ipar urrunetako lurretara joango gara. Inuit herri harrigarriari buruz hitz egingo dugu. Nor dira? Non bizi dira? Zer ikasi aldugu? Ia ba. Inuitak Artikoan bizi diren herri indigena da. Kanadan, Groenlandian, Siberian, Islandian. Tradizioz, inuitak arrantzaleak eta ehiztariak dira. Klima gogorrari eta hotzari aurre egiteko bizimodu paregabea garatu egin dute. Esaterako, haien etxeak dira igluak. Izotzez egindako etxe hauek. Jaten dituzten elikagaiak dira baleak, fokak, arrainak. Haien garraiobide nagusiak dira kaiakak eta trineoak, izotzean zehar mugitu ahal izateko. Haiek ere bere kultura dute, bere mitoak, bere legendak. Horrelako bizimodua oso gogorra da. Horrezagatik, inuitek euren bizimoduaren eta bizimodu modernoaren arteko oreka bilatu nahi dute. Batzuk, interneta eta teknologia berriak erabiltzen hasi dira. Baina beti ere naturarekiko errespetua mantenduz. Eta haien elementu oso adierazgarria da jantziak eta inuksuk. Jantzi hauek beroa mantentzeko eta babesteko erabiltzen dituzte, batez ere. Eta inuksuk harrizko elementua da. Elementu honen funtzio nagusia da norabidea markatu eta, batez ere, leku sakratuak non dauden identifikatu. Horrela, elementu hau daukan inuita ez da inoiz galduko. Zuk zer uste duzu inuit herriari buruz? Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Besarkada bat, eta laster arte!